Hei. Soinu bandak konpondu dezake gidoitxar bat? Ez dago gidoitxarrik. Ez dago, gidoi bada, ez dago... Arti ez dago arte txarrik. Arti da eta jazta, horren ez dago gidoitxarrik. Egin duzu gustatzen ez zitzaizun gidoi baterako musikarik? Ez, azkenien lehengoal ez dago gidoitxarrik. Azkenien bakoitzan arti da eta... beti balore bain bide ganera, bakoitzak bere denpori hartzen du bidazteko eta danetarako eta... Ikasi duzu alfombra gorrian posatzen, ez, hori inoiz bestetik ez ikusten dut. Segun egune baina. Oskarra irabaziko bazenun hori eskainiko zenioke saria. Hori ez dut uste irabaziko tenik eta ez nominetan, hori beste liga bada, baina etxekoari, supongo. Esfortzu handizena seguramente nire etxekoak enabe, así que etxekoari. Eta zenbat aldiz ikusten dituzu kreditua zure izena aurkitzeko? Hori, zero, beti nik ikusitzen dut zariño bebai kredituak, horren ja ez dago, postprodukzioan ikusitzen goiz kredituak, horren ez dago. Baina, ilusioa ditzen, ezin dira soa zenien da naz gelitzen azenak ikusten kredituak. Eta amak ezazte, Aitor, oin zinera dediken ezanetik, ni bai gelitzen azgaz, nekeko zinien kreditu guzizek ikusten. Así que... ez dien txarrak,